Gaixo, hierro lente naiz, alde zarekoa eta hogeita mar urte ditu. Gaixo, migranaritxe naiz, alde zarekoa eta hogeita zazpi urte ditu. Daikari naiz, amarakoa eta hogeita bederatzi urte ditu. Bani, adur naiz, zatarra eta hogeita zazpi urte azta. Opa, egoi naiz, amaratarra eta hogeita bostu urte ditu. Iepa, egeitu zera naiz, hogeita zurdu urte azkat eta amartu zeko naiz. Imanon naiz, amara berritarra eta hogeita segin urte azta. Gaixo, ikorera izola naiz, hogeita bederatzi urte ditut eta bezarekoa naiz. Donostiako zortzi gazte hauek kartzelan sartzeko erabakia hartu zuen Madrilgo Auzitegi Nazionalak pasaden astean. Epailearen aurrean torturak salatu bazituzten ere, autoinkulpazioak izan dira zigortzeko argudio nagusiak. El policía nacional que me lleva a la celda me dice con estas palabras que ahora va a venir lo bueno, que ahora me voy a enterar. Desegin berri den, segi gazte erakundean parte hartu izana da haien delitua. Sententzia ateratzenean, zolako oso garbi definitu zuen zer zen hau, azken finean loteria makabra bat da, hori loteria hortan ala tokatu zaielako, ba, beraiek dira zigorra jaso dutenak. Guk gure hitza adierazi nahi dugu, gure hitza publiko egiten dugu, gure militantzia politikoa publiko egiten dugu, zati publikoa da, guztio militantzia publikoa da, lanketa politiko hori berain min egiten dio. Eta azkenan erakusten dute beraien aurpegia zindan. Txakurrak bidali eta hitz hori isiltzearena, ez? Lan politiko publikoa egiteagatik zigortu zituzten lagunei sostengua adierazteko ekimen anitzak izan dira Euskal Herrian azken urteotan. Ipar Euskal Herriko politikari eta sindikalisten etxeetan babestu ziren Izturako gazteak, Aurore Martinen atxiloketari aurre egin izanak lortutako oihartzuna, edota gertatu berri den Oarsoaldeko gazte independentisten adibidea. Eskerra guztioi, eta hau da guretzako sentitzen duguna mierda honekin. Donostiako auzipetuek, Auzitegi Nazionalaren agindua ez zutela aintzat hartuko publikoki adierazi ostean, bulebarrean kokatu duten askegunea sortzeari ekin zioten, elkartasun gune gisa. Gure eguneroko bizitza auze izango litzake. Goizeko sortziak aldera esnatzen gara eta herriarresi zutabeak gure etxera babesa matea etorri diren herritarrekin bulebarreraino gerturatzen gara. Montatzen hasten gara jaimak eta txiringito guztia. Ba, egunean zehar hori hemen egoten gara, informazio egunean, jendari esplikatzen zergatik gauden, ekimen desberdinak egiten, bisitan etortzen den jendea agurtzen, arratsaldeko zazpiterdietan kontzentrazioa burutzen dugu egunero bezala, eta hori bukatzerakoan sortziak aldera berriz ere herri harresiak babesturik gure etxetara joaten gara. Eta goiz oheratzen saiatzen gara aurrengo egunean goiz esnatu behar dugu. Kriston harrera eduki genuen lehenengo gunetikan, kriston jendetza, kriston babesa, herria daukalako, ez? Planteamendu honetan herria daukalako indarra eta herriaren hitza dalako azken finean adierazi nahi dena guzti honekin, ez? Jendea desobedientziaren bidean etorkizunare begira borroka molde berriak martxan jarri behar ditugu, gatazka politikoa konpontzera bidean gauden honetan, jendea espetxeratzea onartezina dela, ez? Basta, osea, ja, nahikoa da. Osea, ezin dugu onartu gehiago. Orduan, herriaren plante hau, herria harresia sortuaz, kostatuko zaie gu eramatea eta kostatuko zaie pertsona bat gehiago atxilotzea. Eta uste dugu, maila handi batean asmatzen ari garela. Irudikatzen ari garelako, jende pilo bat gurekin dagoela eta egora hauen kontra dagoela. Erakutsi papera, erotxatela hasiera etzen lasaia izan ordea, ertzaintzak ekaitzi bero atxilotu zuen askegunean, beste auzi bat dela eta. Gudanak inguratu gintuzten eta bortizki sartu ziren Ibero atxilotzera, jendea jipoitzen, jendearen erreakzioa ikaragarria izan zen,
jendearen arresia oso oso eta erantzuna oso oso ona izan zen. Beraien aurpegia benetan erakusten da horrelako momentutan. Azken finean gu atxilotzera gatoz, gu jipoitzera gatoz eta ez dute gure iritzia errespetatu nahi. Epaiketa politikoen zentzugabekeria salatzeko milaka lagun bildu ziren larunbat honetako manifestazioan. Eta gaur, asteartean, jakin dugu atxilotzeko agindua emana dutela jada eta gaua kalean herritarrekin batera pasatzea erabaki dutela. Askegunearen bidea, begionez eta itxaropenez ikusten dute jardun politikoagatik epaitzeke diren beste dozenaka lagunek ere. Desobedientzia eta elkartasuna aipatu dituzte eurek, askegune hau martxan jartzeko garaian, uste dugu bihar da oso garrantzitsu direla aurrerantzean Euskal Herria kontuan hartu beharrekoak. Ez da dozona gure zintzotasuna aldarrikatzera, gatoz esatera gatazka politiko baten ondorio direla bai presoen egoera, bai espetxe arriskuan gauden guztion egoera, eta garai berriari egokitutako neurriak eskatu behar direla. Horretarako Donostiako gazte independentistek askegune honetan indartzen ari diren moduan herri harresi bat eraikitzeko beharra dago. Desobedientzia zibilan pausoak ematen ari gera, jendea erantzuten ari da. Behintzat aurrera begira aletxo hori jarriko dugu eta gure atzetik datozenak bide horretan segi dezaten eta aurrera pauso gehiago ematen jarrai dezaten. Pixanaka ez, beraien harresiak pitzatuko dituzte, beraien hormak eroriko dira. Ez dira inbentzibleak, herriaren boterea oso handia da eta azkenean gauzak lortuko dira, ez gaur, ez bihar, baina lortuko dira.